Cuba Información. Los medios retratan. Edabidek behin eta berriro erakusten dizkigute Habana hiruguneko eraikin sartuen irudiak, eta Kubako ekonomia sozialistaren porrotaren adibide direla esaten dute. Batzuetan, itzerdika, eta beste batzuetan argi eta garbi. Aldi berean, garrantzia kentzen diote Amerikako Estatu Batuetako blokeoak Kubako ekonomian izandako eraginari, eta horrez gain, ez dituzte alderatzen uharteko arazoak eta inguruan garapen bidean dauden herrialdeetakoak. Kontrako muturrean, Amerikako Estatu Batuen erretratua eskaintzen digute. Ezbairik gabe munduko herrialderik aberatsena da, baina oso gutxira aipatzen dira aberastasun horren atzean egon daitezkeen hainbat arrazoi. Inbazio imperialak eta horien bidez lortutako jabetzak, munduko baliabideen kontrola, hainbeste herrialderi egindako santai politiko, ekonomiko eta militarra. Alabaina, Amerikako Estatu Batuetan dena alda aberastasuna. Bizita ezagun Skid Row, Los Angeleseko bihotzean dagoen auzoa, eta gogora ezagun Los Angeles, Kaliforniako hiriburua dela. Bestela esanda, herrialdean barne produktu gordinek handiena duen estatuko hiriburua. 50 etzadi daude, nonkale gorrian, karpetan, zein kanpadendetan eta zaborpilloz inguraturik konderriko 48.000 etxegaben erdiak bizi diren. Amerikako Estatu Batuetan 40 milioi lagun pobrezian bizi dira, horietako 18,5 milioi pertsona muturreko pobrezian, eta 543.000 etxe gabe daude. Haatik, datu ofizialak izanagatik, Philip Alstonek Nazio Batuetako kontalari bereziak irrealtzat jotzen ditu, kontserbadoregiak direlakoan. Haren aburuz, amets amerikarra arin bihurtzen ari da irurikeria amerikar, eta aurreratu du Donald Trumpen zerga reformak bereziki kaltetuko dituela pertsona pobreak, jada zulos josita zegoen segurtasun zarearen zatiak urratuko dituelako. Ez diezagutela edabideek Kubako sozialismoaren porrotaz hitz egin.